Bueno, egunon, eta eskerrik asko etorri zeaten hoi. Gaur kontatu behar dizu egun nari inguruko albisteak emateko prestatu zeaten hoi, eskerrik asko. Guritzako Gipuzkoako Foru Aldundi bezala ore bada hartzain eguna hemen aurkeztia. Hogeita zazpigarrena. Eta ore bada, ze nik uste zuetako etorri zatenetan honea komentatu degula eta gu ez gera aspertuko komentatzen hartzantzak Gipuzkoan eta Euskal Herri oson zer suposatzen duen, ez? Zer suposatzen duen kultura ikuspegitik, hartzantzak zer suposatzen duen gure idiosinkrasia edo gure ohitura eta gure balioen gordeleku bezala, zer suposatzen duen hartzantzak gure paisaia, Gipuzkoan daukagun paisaia hau zaintzen ikuspegitik, zer suposatzen duen hartzantzak inguru giro kudeaketa eta kontserbazio ikuspegitik ere bai, ez? Orduan, beste ekitaldi batzuk bezala, igandean Legazpin ospatuko den hartzain eguna, neurri batean jarduera horren aitormen eta eskerroneko ekitaldi baten izaten da, eta guk hemen bere lekua eta bere garrantzia eman egin nion Gipuzkoako Foru Aldunditik aurkezpen hauen eginez, ez? Gainera, aurtengo hartzain egunak berezitasun bat badu, ze Euskal Hartzainak Ameriketan elkarteari omenaldi bat egingo zaiolakon. Eta oain segidanen zehaztasun gehiagokin azalduko zaizue, baina Euskal Hartzainak Ameriketan elkarteak azken urte hauetan lan handia egindu Euskal Herritikan Ameriketara joan ziren hartzainen inguruko informazio bilketan eta bereien nondin orakoa eta bereien historia ezagutzen eta balioan jartzen. Eta nik uste dut aukera paregabea izango degula igandean horren inguruan ere aitormen hori eta omenalditxo hori egiteko Euskal Hartzainak Ameriketan elkarteari. Horren gainera guri esan diguten ez eta izketan egon geanean bereiekin esaten ziguten Euskal Herriko lurralde desberdinetako hartzainen informazio bilketa nahiko sakona egin dutela, baina egia dela Gipuzkoan behar bada igual izan dela, ez Laura gero azalduko dugu, baina azken urte hauetako informazioa igual dagoela gutxinena landuta, eta guk Gipuzkoako Foru Aldundi bezala bai bereiekin informazio bilketa hori martxan jarri nahi degula, eta elkarlan bat bereiekin martxan jarri nahi dugula, Euskal Herri osokok, baina kasunetan bereziki Gipuzkoan dagoen utxune hori eta Gipuzkoatikan Ameriketa joan ziren hartzaileen inguruko informazioa eta historia rekopilazio hori egiteko. Baina, esan duten bezala horren azalpenak oain jarraian emango dizkizuegu eta hasiko naiz hitza pasatzen lehendabizi Legazpin ospatzen da hartzain eguna eta nola ez, bertako alkatea den Koldobike Olabideri. Zure da hitza. Eskerrik asko, Xavier. Aurtengoa Legazpin ospatuko den Gipuzkoako Hartzai Egunaren 27. edizioa izango dugu. Legazpitik etorri gea, Aitor Mantxola eta nineu, Gipuzkoako Hartzai Egun hau bai Legazpiko udalatik, baino baita ere hartzainak, baserritarrak eta elkarlanean eta Legazpiko teknikariekin elkarlanean antoletzen dalako, eta orduan, bion arten kontauko deu aurtengo egunen egongo dien ospakizun guztiak eta antolatu ditugun gauzak. Komentatu dudan bezala 27. edizioa da, hiru lehiaketa egongo die, alde batetik Gipuzkoako Hartzai Gaztaren txapelketa, aurten 23. edizioa izango da, eta lehenengo 10 Euskadiko txapelketara joango die. Beraz, txapelketa garrantzitsua izango dugu Legazpin.
beste lehiaketa bat, Gipuzkoako ardi okela gixatuaren txapelketa izango dugu, eta 27. edizioa izango da urtengoa, eta bertan herriko 5 elkarten aurkeztu die, eta beraien artean, bueno, pues eingo da txapelketa hau, eta gero baita ere ardi okelaren edo ardi gixauaren dastaketa. Eten da, eta oso goxoa, eten da, beraz, gonbidatzen dut pertsona guztie jutea eta probatzea, zetio, benetan gozada bada. Atxalden berriz, 3. txapelketa edo lehiaketa izango digu, eta da Gipuzkoako artzain txakur txapelketa. Hemen berriz, 49. edizioa izango dugu, eta hemendik ere Euskadiko txapelketara joango den ordezkaria ere irtengo da, beraz, txapelketa garrantzitsua ere izango dugu Legazpin. Hau da, pues, lehiaketaren, bueno, 3 lehiaketa ditugun informazioa. Bertan ere, egun honetan, omenaldiak egiten ditugu, eta urten Zeamako Jose Larrea izango dugu omendatuko bat, Jesus Antonio Txezarreta segurakoa eta Lurde Zerrazkin Hernanikoa, baina hauek Urbian uda pasatzen dute eta bertakoak direla esan dezakegu. Amerikano aldetik edo Euskal Artzainak Amerikatan ibilitakoen datik banakako Osafrain anaiak izango ditugu omenduak, eta baita ere Euskal Artzainak Ameriketan elkarteak. Hauek izango die omenduak. Goizean zehar artisauak izaten ditugu, eta Legazpiko artisauak ikusteko eta beraien gauzak nola prestatzen dituzten eta beraien lana nola egiten duen aukera izango dugu, eta hemendik tailan Txirbil elkartekoak eta Zeramikan Xalinko Legazpiko elkarteak izango ditugu, eta gero makilak egiten duenak Josein Sausti, artileak Andueza, eta baita ere kanpokoak etortzen die. Abarka gilea, eskubilota egilea, ukendoak ikendonak, arropak, osake hainbeste gauzak ikusteko aukera ere izango dugu. Eta aurte, nobedade handi badaukeu, eta hau da, Euskal Artzainak Ameriketan elkartekoen urteko topaketa Legazpi bertan egingo dutela, beraz, egun horretan, bueno, elkarteko laren pertsona etorriko die Legazpira, bertan disfrutatuko dugu beraiekin, eta bazkari ere, pues, beraiekin ospatuko ditugu, eta festa, pues, nahiko handi eta zabala izango dugu. Euskal Artzainak Ameriketan, bere topaketa Legazpin egin dela aurten, eta aprobetsatu deu erakusketa bat prestatzeko, eta erakusketa hau irailean batetik aurrea ikusgai egongo da Kulturetxean. Beraz, bueno, bueneko erakusketa politeta izango dela iruditzen zaigu. Eta nire aldetik, denoi gonbidatu, Legazpia etortzea igandean, festa zoragarri izaten deu, benetan jatorra, dagoen giroa, pues, oso esperientzia politeta eta gonbidatzea, denoi berteratzea. Bai, osondo, eskerrik asko, eta orain hitza Aitor Mantxola Legazpiko artzaina. Bueno, egunon, bueno, ni Makatza baserretik nator, orain dela bi urte dola sinitzen artzailanetan, eta bueno, ba gutxi gora esplikatuko dizuet artzaien aldetik ze antolatzen den Gipuzkoako artzai egun honetan, bai? Ba, bueno, lehenik eta behin, urtero aipamen berezi bat izaio artzai bati, bale? Eta sari hau elkarteak ematen du, eta aurten artzain aipagarri hau izango die Vicente eta Felix Agirre diela Azpeitiko Premietxi berriko baserriko artzaiak. Bestalde batetik artzai gaztako elkartetik 12 postu egingo die gaztaia saltzen dutenak, eta 12 postu hauetan egiten den beste txapelketa txiki bada dastaketa popularra, bai? Orduan nahi duenak euro bat ordaindu, 12 gaztai horiek probatzeko aukera da izango do, eta gero bere balorazio eman eta hortik ateako da zein dan handagone gaztai gustukoena. Gero, 12 gaztai hori laguntzeko, gero baita 6 agardo gileongo dira,
beraz, gaztaia probatzeko laguntza hona izango. Egiten den beste gauza bada, oraingo eta lehengo diferentziak ikusteko, eukiko du hartzai bat, muño hartzaina, egingo duela gaztaia lehen itezan bezala. Eta egongo diena da beste bostume gazte, ba, egingo dela, oain egiten duten bezala, bastarrikako izaro hartzain gazte batek lagunduta, haiek esplikatuko diun behin nola egiten den gaztaia orain, eta orduan, muñoak egingo duen egiten duten bezala, eta umeak ba, orain egiten duten bezala. Gero, beste erakusketa bat, izaten da hartalden erakusketa, horre egingo die bai bederatzea hartaldeko animaliak, egingo die bai ardiak, ariak, arkazteak, eta bildotxak ere bai. Eta gero ja, egongo dien adie, hartzalde horietatik ere aukeratzen dira berzintzu dien aberi honenak, bai? Eta gero, beste bi erakusketa bezala egongo dien adie, goizen, egongo dela txakurk erakusketa bat, hau berri da, urten egiten den lehenengoa da, eta beste bat egiten da urtero egiten den ere bai, ba, ardi moztaien erakusketa. Hemen bi erata ingo da, bat lehen itezen bezala eskuz, eta beste bat ba, makinaz. Eta besteik, gabe, hori, legazpira azaldu eta egun handa pasatzeko. Eskerrik asko Aitor, eta esan dugun bezala aurten berezitasuna izango duguna da Euskal Ertzainak Ameriketan elkarteko topaketa eta omenalditxo hori edo izango dela, eta horretaz hitz egiteko Laura Igantzi hemen daukagu. Ba, kaixo, egunon, ba, guretzako plazer bat da gaur hemen egotea, eta lehenik eta behin gure eskerberoenak larazi nahi dizkiogu, bai Legazpiko udalari, kasu honetan alkatesari, eta baita Gipuzko Foru Aldundiari, ba, eman diguten babesa eta laguntzaren gatik. Eta bueno, ba, guretzat ohore bat da aurten gure hartzai besta Legazpin ospatzea. Zergatik Legazpin? Ba, gure leloan aipatu dugun bezala, ba, Legazpi izan zelako azken finean gure elkartearen hasia. Zergatik? Ba, 2001 urtean neraitza zena Angel Jantzi, ba, bertan omendu zutelako. Legazpiko hartzain bestan barruan urtero omena entzen dituzte Ameriketara joandako hartzaileak. Urte haretan neraitzari deitu zioten, bueno, egia erran nerea nahiari deitu zioten, eskatu ea Nafarroko hartzailearen bat ezagutzen zuen, ba, hain xuxen beratia. Eta horregatik jantzen eratia, hori 2001. 2005 berriz hartzain munduak antolatu zuen arantzazun hartzantzarei buruzko kongresu mundiala bat. Eta horre ere gutun bat jaso genuen, ba, nere eta gonbidatuz, eta bertaratu ginenean, ba, nere harridurarako, ba, Nafarroatik Zunbilako hartzai batzuk, eta nere eta bakarrikan gonbidatuak. Eta orduan galdetu nun nola etzeuden hartzai gehiago Nafarroatik, eta arantzidaten, etzituztela inongo daturik Nafarroko Ameriketara joandako hartzaiei buruz. Eta nik galdetu nion, eta orduan nere aitarena nola zenuten, ba, Legazpin omendu izan zenez, badatu hori zeukatelako. Ba, momentu horretan hartu nun nik konpromisoan eraitarekin batera, ba, Lesakako hartzaien datuak bilduko nituela. Eta eraitarekin hasi nintzen, ba, bere gogoratzen zituen personekin, bere momentu hartzaileak izan zirenak, ba, bueno, beraien gana joan, eta izenak atera, eta orduan beraien artean hitz egiten hasi zirenean konturatu nintzen eskutartean altxor bat zegoela. Zer ikasi ahondiz genuela beraien bizitzaz, eta azken finean herri honen historiaren zati garrantzitsu bat beraiek idatzi zutela. Hemen Euskal Herrian izan zuen eraginatik, eta batez ere Estatu Batuetan izan zuen eraginatik. Nik beti erraten dut Euskal Herriak izan dituen embajadorerik hobenak kanpora joan zirenak izan zirela, eta batez ere, ba, gure kasuan hartzaileak. Eta horregatik aurten, ba, urte hauetan gonbitu izan dira gure elkarteko hainbat hartzai, Legazpiko hartzai bestera etortzeko. Aurten hain xuxen Bankako hirua nahi etorriko dira. Eta bueno, ba, pensatu genuen zergatik ez, ba, gure elkarte bezala, ba, Legazpira etortzea.
Eta gainera, gure sorpresarako, ba, eskaini digute, ba, aipamen berezi hori, ez? Guretzat ez garrantzitsua dena. Eta, bueno, ba, anekdota bezala aipatu, bankako hiru osafrain anai hauek, zortzi gizasemetik zazpi joan ziren Ameriketara, banka da herri txiki txiki bat horri paraldean, Benafarroan dagoena, eta beraiek jone dani kontatzen ziguten ez, ba, zazpiak joan ziren traje berdinarekin. Los Baños, Kalifornian zuten izeba bat antzinetikan letxeria bat zeukana, haren gana lanara joan ziren, arek bializien korreoz lehenengo trajea. Lehenengo anaiak traje hori ipini, Ameriketara joan, eta izeba berriro bializun etxera trajeura bigarren anaia bajoak hartu, do, pixkoat moldatu, eta berak Enrio Zafrainek eraiten zigun, zer sensazioa trajeakin, korbatarekin, Kaliforniara iristi, sakelen etzun mentzuten ez da dolar bat, ez da xentimo bat, ez da franko bat, utxutxak sakelak, baina bere trajea eta gorbatarekin. Eta hori bai, ardi nagusiak errantzien, zapela paratzeko, boneta, beraiek euskaldunak zirela jakiteko. Ba, olako hainbat eta hainbat historio, zazpien aiak aurrera atera ziran, eta, bueno, ba, omendu bat behar ditugunak, bueno, ba, itzuli ziren, bere alabak, beraien zonaldeko bankako batzutaz baiten mindu, eta bertan gelitu zirelako, eta azkenean gurasoak ere itzuli dira, ez? Eta, bueno, ba, direin bat eta hainbat historio lakoak, eta, bueno, ba, oiek denak idatzita edukitzea gustatuko litzai guke. Eta Xabierak aipatu duen bezala, ba, tamalez, Gipuzkoaren kasuan, ba, ez ditugu olako datuak. Aipatu behar da guk 1940garren urtetikan onat dira datorik gabe dauden personak. Lehendikan ere registroak eta baziren, baina hauek dira gurekin mugitzen direnak hain zuzen ere datorik ez daudenak. Eta bueno, ba, gure eskerra ba, Gipuzkoako Foru Aldundiari ba, bere gain hartu du lakoz Gipuzkoako hartzai hauek bildu eta beraien testigantzak eta jasotzeko. Eta gure esker beroena bai Legazpiko udalari eta baita Foru Aldundiari ba, beraien babesa mategatik. Eskerrik asko, Laura. Historia, da guk aurrera begira ere historia, hartzantzarekin historia egiten jarraitu nahi dugu. Hemen gaude hiru erakunde, udala, Foru Aldundia eta Jaularitza, zuen zerbitzura, hartzantzaren zerbitzura, hartzaileen zerbitzura, eta nik uste dut gure eginkizuna eta ardura dela gu erabat ondo koordinatuta elkarlana egitea eta ala uste zaigea, ez Bitxor? Eta bueno, ba, Jaularitzako ordezkari bezala ba, Bitxor etorri zaigu. Bai, eskerrik asko, ez da askotan erretxe izaten ondo koordinatuta lanaikia, baina bintzen saiatu alaikien geha. Bon, nik uste gaur oso gauza berezi aurkezten ari gehala eta da normalen funtzioan iztasunaren inguruan hitz egiten dugunean evidentena izaten da paisaia, ez? Paisaia aipatzen dugu eta gure hartantzak gure herrian duen impactorik multifunzional horretan zabalduena eta erresen ikusten dena da paisaiarena. Paisaian duen eragina oso handia delako, baina beste hainbat eta hainbat badaude eta nik aipatu nahi nituen ba, gaur bat herri ikuspegitik kanpoa ematen digun irudi hori eta aipatu nahi nuke atzo Taste Awardsen 2017ko sari hoietan Londresen mundu mailako 150 elikagaietatik bi diela Idiazabal jatorri izan dapeneko bi gazta. Eta orduan, bueno, 150-etik ba, mundu mailan bi Idiazabal jatorri izan dapeneko bi gazta bat olaberrikoa eta beste alalez izatea, izpea eta alalez izatea, ba ez da hain gauza erresa eta nik uste toi aipatu inbar dela eta funtzioan iztasun horretan badugu beste atal bat eta da kanpoa begira gure elikagaiek ematen duten irudia. Eta bestetik du gure herri eta gure nazio eraikuntzan eta gure kultura eta idiosinkrasiaren osatze horretan kanpoa joan diren hartzaiek izan duten eragina hori, ez? Eta hortik bai eskertu elkarteak egiten duen lana eta bai Foru Aldundiak eta udalak egin eman dioten bultzada pixka bat datu horiek eta biltzeari eta benetan usteet aipagarria dela garrantzi handia duelako eta askotan bestela funtzioan iztasunean geratzen geralako bakarrik ba, askoz erresiago ikusten diren ataletan, baino hauek, bi hauek, kanpoa bide ematen duguna eta kanpoan egiten den lan hori baita herri ikuspegitik ere garrantzitsua da.
gauza mundanoetara etorriz, baina oso garrantzitsuak, garapen ekonomikoaren ikuspegitik, esan gazta mundua, Idiazabal gazta mundua egonkortuta dagoela, zorionez, 2012an ekoizpen aldetik lur jo zuen, 1000 kilo ekoizu ziren urte hartan, baina beize rekuperatu da, ia masimo historikoak rekuperatu dira, eta iaz 1,350,000 kilo ekoiztu ziren, beraz, rekuperatu da beize gaztaren ekoizpen eta salmenta, bigauzak lotute doten dien oski, kapazitate hori, 1,458 ardi esplotazio daude Euskal Herri osoan, jatorri zendapenean bakizuen Nafarroa eta Urkidegoa daudela, eta horietatik 120 dira ekoizle artesanoak eta 4 industrial dauzkagu. Beraz, esan dezakegu egonkortu dela beize, ez? Bizkaia gaztaren mundua eta ikuspegi hortatio baita ekonomiari ere bere ekarpen egiten nahi zaiola eta ekonomiari ekarpen egiten dion egin hortan ere bere funtzionizasun funtzio hori betetzen jarraituko duela. Besterik ez eskertu, kasu honetan Legazpiko udalari baiken duten alegina eta bertako hartzai eta partai hartzaile guztiei izatio ezinbestekoak direlako olako ekimenak mundu hau bizirik egitzeko, ezagutzen dena maite da eta maite denak irauten du eta kantsu honetan udalak duen eragina honetan importantea da eta nola ez, ba, Foru Aldundia gertueneko erakunde izan da eta oso ondo koordinatua Jaurlaritzarekin eta udalarekin, ba, nik uste dut hemen hartrik bat dagoela, ba, Xabierrek esaten duzen bezala gure hartzantza eta munduari eta gure hartzaiei bultzada ematen jarraitzeko eta babesa ematen jarraitzeko etorkizunean jarraitu ezagun sektore bat indartsua izaten. Eta besterik ez, zorionak eta mila esker danak egiten zuen lanagatik. Eskerrik asko, Bitxor. Eta guain, zuena da hitza. Sí, bueno, he comentado pues nuestro agradecimiento por el recibimiento y la colaboración que hemos recibido tanto por parte del Ayuntamiento de Legazpi en Koldovique, la alcaldesa, y en la Diputación Foral de Gipuzkoa, y he explicado un poquito el por qué nuestra asociación ha hecho este año la fiesta en Legazpi. Me he remontado al año 2001, en el que fue homenajeado mi padre, Ángel Yancy, como pastor que emigrante en Estados Unidos. Entonces, vinimos a la fiesta y luego en el 2005 recibimos una carta de Artzai Mundua que organizaba un congreso mundial de pastoreo en Aránzazu. Y recibimos una carta invitando a mi padre y nos personamos. Y mi sorpresa fue que de Navarra había 4 pastores de Sumbilla y mi padre. Entonces les pregunté cómo es que no tenían más pastores de Navarra y me preguntaron, ¿hay más? Y le dije, pues de Lesaca mismo, de todos los caseríos de Lesaca, mínimo uno, y en muchos casos, como el de mi padre, los 3 hermanos que habían emigrado a Estados Unidos. Entonces me comprometí a hacerles un poco la relación de los pastores que habían emigrado desde Lesaca. Entonces empecé con mi padre, con pastores que habían ido con él, hablando, intentando completar la lista, y me encontré cuando empezaron a hablar ellos de las historias de por qué habían ido, qué se habían encontrado allí. Dije, pues esto es un tesoro que no se puede perder, esto hay que recuperar, hay que dar a conocer a la sociedad tanto la repercusión que tuvo aquí en Euskal Herria como allá en las tierras americanas esta emigración, ¿no? Entonces Lesaca se me quedó pequeño y empezamos en Navarra, recibimos llamadas de Iparralde y empezamos a hacer las fiestas de hermandad desde el año 2006 y a partir del 2011 ya, viendo que nos estamos haciendo con muchísimo material de fotos, de testimonios y demás, pues ya creamos lo que es la asociación Euskal Artzainak Ameriketan. Y veíamos lo que hemos planteado este año a la Diputación de Gipuzkoa, que la parte guipuzcoana se había quedado un poco coja. Tampoco está hecha al completo Navarra y Vizcaya y Parralde, pero sí que hay datos, nos hemos ido moviendo. Pero Gipuzkoa, desde el año 1940 hacia aquí, que son los años que nosotros manejamos porque no hay archivos en ningún lado, es lo que falta. Entonces le trasladamos a la Diputación de Gipuzkoa un poco la necesidad
de que este hay que trabajarlo boca a boca, como quien dice, estirando de la memoria de los propios pastores, porque no hay en ningún sitio por escrito que hubieran emigrado. Y bueno, pues para nuestra agradable sorpresa, la Diputación ha aceptado el reto y lo van a poner en marcha. Y bueno, pues nos gustaría de aquí a unos años pues tener la base completada con pastores que emigraron y poder poner en marcha otras iniciativas con todos esos datos. Esterik? Dana garbi? Bueno, eskerrik asko etortzeagatik. Ni bukatzeko gauza bat esango nuke. Apuntatzen jardu naiz, ez? Zema gauza, Arzai Gazta txapelketa, Ardi Okela txapelketa, Txakur txapelketa, Elkartearen topaketa, erakusketak, Artalde erakusketak, baina bai, bukaeran esan du Aitorrek, eta gero, puestua daudela gazta saltzeko. Orduan, guztioni laguntzeko moduik onena dela, jun eta gazta erostea. Dani guztiet, gizarteari eta esan bertzaiola, juten geranean lekuetara bertako gazta erosi eta bertako gazta konsumitzeko. Da, ahora ematen dutenean, imaginazio gizakiak edo pertsonek imaginazio daukagunez, pentsatu dezagula ahora ematen deguna ez dela gazta pusketa bakarri, baizik eta bitxorrak esaten zuen paisaia, idiosinkrasia, kultura, herrigintza guztioi, ezta? Ba, ordun. Besterik gabe eskerrik asko, tortzagatik eta urren. Llamamiento en erdera. Bueno, pues no, estaba comentando que estaba un poco recogiendo un poquito todas las actividades que se van a celebrar el domingo en Legazpia, el concurso de queso, el concurso también del guisado de oveja, o el concurso de perros de pastor, la topaqueta o el encuentro con la asociación en Euskal Gartzaiak Ameriketan, exposiciones, etcétera, pero también ha comentado Aitor, el pastor, que va a haber unos puestos de venta de queso y que, bueno, pues que la mejor manera de contribuir a lo que Bichor también ha comentado, lo que hemos comentado a la conservación y de la cultura, de la idiosincrasia, del paisaje, de la construcción de nuestra cultura como país, es consumir queso. Y que, bueno, pues que los que vayan allí, aparte de ver todas esas actividades, que consuman queso de aquí, cuando lleven a la boca, que se den cuenta que están contribuyendo, aparte de satisfacer su necesidad o su boca, a satisfacer un poquito y a contribuir al mantenimiento de todos esos valores, ¿no? Es que ricasco. Vale.